Mugitzen da zure interes optikoa, tontor baten gainean elkartu, kaiola da gure panoptikoa. Mundua kaiola bat da, ta kaiolan egiten dugu kabia, kabian hasi kabian ezi, ta azkenian kaiolan bizia. Mundua kaiola bat da, ta kaiolan egiten dugu kabia, kabian hasi kabian ezi, ta azkenian kaiolan bizia. Kukuen gisa, kukutzen dugu